Keixo, ni xabi naiz, eta gaur, Ana Gabaldakidetzetako 35 kilo esperantzari buruz hitz egingo dizuet. Liburu hau, 2001 idatzi zuen Ana Gabaldak, idazle frantziarrak. Euskeraz berriz, 2004 argitaratu zuen Albert Dañak, Jesus Mari Mendizabal Biztargorri bezala ezagunak itzulita. Gregoire, 13 urteko mutiko bat. Honek, betidanik izan ditu arazoak eskolan. Gainera, etxeko giroak ez dio bat ere laguntzen. Gurasoak beti eztabaidan daude eta. Ez da oso lagunkoia, hau da, ez ditu lagun asko. Baina aitonalde honek eta berak ikaragarri harreman ona dute. Historioa lehenengo pertsonan dago kontatuta. Hau da, Gregoireren ikuspuntutik. Bere sentimendu guztiek plazaratzen ditu liburu honetan. Horrek oso berezi egiten du eleberria. Novela hau, Gregoireren eta Aitona Leonen harremanan oinarritzen da. Bere momentu hunkigarriz eta liskarrez bereziki. Nere ustez, liburu honek beti esaldi honen aria jarraitzen du. Gregoire, egin ezazu borroka zorionaren bila. Bestetik, mezu esanguratsuena hau da nire ustez. Beti garrantzitsuena ez dela ikasketetan ongi biltzea, zure talentua ateratzea baizik, eta hori ikastea dela importantena bizitzan. Nire ustez, 35 kilo esperantza liburu on eta landua da, naiz eta oso laburra izan. Batetik, historian barren nagoazen einean sentimendu ugari bizi izan ditudalako eta asko hunkitu naizelako. Bestetik, bizitzaren esanahi nagusia zein den esaten digu, zoriona bilatza. Eta azkenik, beste mezu esanguratsu bat esaten digu, nola pertsona bakar batek gure bizitan sekulako diferentzia egin dezakeen. Hau dena entzunda, espero dut liburu irakurtzera animatuko zaretela. Ez pentsatu gehiago eta irakurri ezazuen.